zinean atxemaiten zaituzte trio bat baitea. Balida horrenak zuen ondotik ibilki daizela. Otare hau puskaz betea dut. Galdetu daideken gure gaixo soldadoen zat. Zuize babaduzu kopeta honan ara tagertzeko eta horra mintzatzeko. Zer, ez aliat gaizkirik egiten? Zure bizia salbatu nahi baduzu leku hau lehen mairean ustitzu, lehen mairean! Ez aldidutenik laguntzen gure gaixo nafar soldadoak? Aspaldidu laguntzen altzin ituera. Olai baino behar handiagoetan zidelarik. Zure gozokiak ez ziren haientzat, baina haien etxaientzat. Zuazeren dik, eta ondoko egunera, etxera ginen zauztitzu kundu galetzera. Baina egungoan zure lagua salbatu nahi baduzu, zuazi emendik eta zaude gorteik! Bobo, alede pentsatzen dut. Otare untako pusken behajetan zarete. Otare hori hutsazu hor nahi bauzu behinat, gorde zaite pistantaite! Ez dakit zer ekarazi duen unat, beldurrak ala maltzurkeriak, baina libratzaileek sobera begitan dute, eta horre salbatzeak emanen daukulan. Bizita, bitxia da, jendazen kanbiako gaizetena arden. Gu pairamenetan ginerarik, neok gutina egintuen agundu. Eta orain, partida irabazia dugurata, laguntzaileak duna isoatzen dira. Betikoa da, gutik dute argola landu eta landatu nahi. Gero, haren fruituaren jateko. Bertzen izertizetorik frutua zaiotelaket. Jauna, ez dakit badakizun, banan zure soldatuak rima eta abrekeri txusienen obratzen ari dira. Zer dera sasun? Bai, zure soldatuak, puña lukaldika gure presoner guzien hiltzen ari dira. Eta ez dira baizik gure hi jazartzen. Baina hemengo neska eta mazte, zier, hantxe dabiltzate gu. Lagundu gaituztelakoan, salbaiki, buluzirik eta biluak mozturik! Zertaratuak diren, zure gizon, libratzaile zintzuak! Soras molde hau jaun honiera, zure ahoan gisakoriteke berze ordu batzuz. Mintzatu izamazina zure aintzindari edi, orain ere mintzo ziren bezala. Hantzinen lekuko, zure soldadoak, jengoaren aintzineko gudariek, gu leherzen eta hiltzen induzelarik. Egin duzea protestaik! Aitorra zu ezertz. Beraz, ez duzu orain mintzo ziezalamik guri mintzatzeko eskubiderik. Hora mintzoniz, batzoko gutxak ez daiten gaur ere berriz gerta. Ez ditut begiak etxiko zuek bezala, hitzkeria horien aintzinean. Eta ez niz geldirik egonen. Nire bizia egizku, eginen ditut egina alguziak, basakeria horien ezestatzeko. Lan ortarako jaunak eza, espero du nire saitxean apituko zaitu da. Abiatzen altzira, ez dut izan dut. Bojo, ikaren nago, ez alzaizita baita hartatuko. Gura ametsin elzurua gozatzeko paratego, ez torri zaigun orduan. Heldu nahi zurekin. Ez dutxan da. Zure egibidea da hemen egoitea, nerea jala goitea. Bat, zurik, ikusia zer gertatzen den. Eusen, ara, nun ote da. Ala! Urrik altzaite gutaz. Ala, lagun gaitzazu. Hor ziren, Uriska. Luxarekin batean, lanua nire zaldiz. Bali, ze behar dugu bilakatu. Naforoa xerritxatu dugu. Naforoa konartuko algaitu bere hau bezala. Ez bagaitu honak zen. Hemenik asatzen magaitu. Begiz gureen arterat itxuriko gara. Benduk nahi, Sali. Zegoi gertan akizun. Bentsa ala, Maurizka. Ba. Intxala. Pauliska, berriz ebentzitia gertatzen da, ikaratu usia. Ba, ala gertan da itzela edarukin eta bakean, gerla bukatu ondoan.
Zato otxanda. Japo zuriak oitea txatu dute. Orain joko dute arraren zuen nua. Gerra irabazi dugu. Gerra irabazi dugu. Soinua. Vitoria. Horain berdintzai, berdintzal, jasun pairamenak. Nire dertagoa libro da. Vitoria. Vitoria.